Etorri mutilak! Kaixo, mutilak. Kaixo, berriro. Kaixo, berriro. Irla batetik bestago bide honetan zehose kabila horren ingurun zehose ondori ison bat eta zue zehose pentsazue? Gube bai egingo nun gauza bera. Berbera. Hemen ja geu gazela geu lauro egon da, amorru bizkat emotzu ez da? Erabaki hona hartu dute. Amorrua, baina, bueno, eske hola da, oza... Errezena izan dela uste zu? Nik uste baietz. Bueno, baina bukatzen da aventura edo ez? Hori ez dakiguna. Hasieratik, ja, eskakintasun hori daramagu zorbaldan botata, eta, bueno, daia, naiz bukatuko den itxoiten. Datorren antzai, den guzti. Bueno. Aventuran jarraitzeko beste aukera bat bada. Batek bakarrik gehatzia daka, bilotatik. Zeueken hartin berbain da erabaki zein gelditzen den aventura hontan, besti etxera jongo da zuzenin, baina, bueno, denpora apur bat hartu, eta aukerek azue gelditzeko. Zuen artean hitzein, hausnartu, eta erabaki hartu, eta etorri hona, bai? Ondo? Venga, baina arte. Bak izuzen dan pentsakera. Ez dakit. Ni Joseba gabe ez dut geratu nahi. Orduan bere erabakia da. Ez dakit zer geratuko da, baina ni bera gabe ez naz geratu nahi. Unai gabe, ze ailegatzen naz horra eta ipiniko hostie edo ipiniko eskuei jargi gaz, ni unai gaz geratzen naz. Geratu mengatik eta danagatik, geratu eta listo. Da igual bueltatzen zara, eta igual ilargi gaz, edo igual emote otxu aukera egoteko naroa gaz, edo jabata gaz, edo ez dakizu. Geratu eta kito, da nigatik egin, behin goz. Da listo. Egin barzu. Da zero ametsa zan. Ametsa kapritxoa zeurea zan. Ametsa kapritxoa zeurea zan. Da tokatzen jatxunaekin, abizau dana esplikateko ondo, da listo. Ezebez. Bai, kito horregatik. Ez dut entzuten ezebez, ez dut entzuten probetan ezebez. Itxe egiteko ezebez, ez dut egingo, segurazki beste kagadat egingo. Baina holan izan barko da. Venga. Hostita. Bai, hostita, venga. Hala, bagoiz. Horrela nietan pozik. Egun bete, 2 ordu, dana dalakoa. Listo. Bueno, mutilak, aurpegi zurbilak ikuste ditut. Burumak urtzaudete, ze esan nahi du horrek? Gaurko esan dugu, egun guztian egon gara itxeiten katibu moduen, ia ze gertatuko dan gugaz, ia gure artean duelorik egongo balitz, ia ze gertatuko zan. Nik esan hotxet, ni beragatik etorri naz, ona, beragaz etorri naz ona, beragaz egon nahi nuke bukera arte hemen, eta ezin ba izan, bera geratzea, bere ametsa edo danadalakoa betetzea, eta listo. A ber, nik esan dezaketan ni banoa, eta berekera ez da geratuko, seguro. Baina ni bera gabe, badakit ez nazela ondo egongo. Problemak euki goguz, proba guztietan aizeagatik ez dogulako izebez entzuten, baina, eza hotxet, gauza guzti horiek konpondu daitezke, galdetu, eta listo, eta orduan zalantza guztiak garbitu, eta kito. Aukerak zabalitak azu, abenturi ederra da, luzi izango da, hor da gazuon beste aukera bat, gogorren moteko. Eta gaina, itxuzuko zarra eta danak esango da berri hemen. Da holan. Ez du esperoko seguru, eta bueno, erabakia noski zaila izan dela, indar gehiago ukitziare bai aurraiteko, puntx bada, ez? Bueno, berak esan duelako, geratu egiten naz, da listo. Geratu egiten naz ni eta fuera. Bueno, orduan barruan zaude, Joseba, dozer? Bai, barruan nago. Ez nago oso posik, baina, bueno. Animo, pizkatxo, venga. Joder. Da nigatik irabazi. Da listo. Besteik ez. Postu, olakoa nahi bat eukitxarren, esan da benitzak zeutzako zin, eta agurtu kasu honetan unai, etxea du, agurtu anaia, eta abenturan jarraitzezu. Jakingo zu zer gertatuko da. Zorionak. Ni etxea edo zurea. Ni etxea edo zurea. Ez dakit, igual... Jakingo zu. Noan. Venga, va.